etortzeatikan, ilusio asko itegu egun auzuekin konpartizia. Aurreko urten kristona izan zagutzako podcastak bagazia eta aurten ere aukera aukideu grabatzeko. Aurten bakarkan 4 atal izango dira. Gaur ikusko duguna gazte arraro rebelde. Eta gero beste urrengoa izangoa bidelagunena, minbizian akompainatzen duen pertsonen ingurukoa. Urrengoa izangoa amatasunan ingurun, eta azkena izangoa nun dauden minbizia dakaten gizonak. Orduan, pixkat lehenengo aldiz, ikusko pixkate bai gizonak ze posturatan dauden, eta bizipen dazkaten minbizian ingurun. Eta pixka bat gidatzeko linean junda bakarrikan, aurkezleak ez du zerrin behar, protagonistak berta juteian beste inurrikideak dira, orduan behaiek entzuteko da podcast hau. Bertan podcast guztin parte hartu duten denak bolondresak izan diala, eta asko dakaula eskertzeko ez da erresa mikrofono baten aurren jarri, barru denak zabaldu, hor ikusi ezarren daude 3 kamera eta beste bat 4 kamera guztira, eta... Jende gehiago dago atzen ikusten dana baino. Baina, azkenen giro goxoa iten deu, eta nik uste hoi reflejatzea hitzaiteko momentun, ze, barrenak askatzeia, eta azkenen hoi da lortu nahi dana, ez, barruko esperientzia hoi kontatzeko, ez da bakarrik itxurakeria, baizik eta barruko gauzak diala. Bai. Azkenen bai nahi dugu azaldure bai, podcastak erabiltze iteula akompainamendu ezain zuzen bat iteko, azkenen mundu guztiare ez dago prest, igual elkarte batean jotzeko, deitzeko, esateko, laguntza berbet. Orduan azkenen podcast hauek erabilgarria dira, diagnostiko berri bat jaso, eta podcastak entzungo ditut, eta gehoia igual animatzea guri idaztea, oez, Eta bakoitza bere neurrin, etxen zaude, goxo zaude, eta nahi bali maztu entzun ezakezu, gelditu ezakezu, berriz jarri, eta pixkat ideia horrekin badaude. O txandapaso baita ere, porque igual tema hau ez dena ikutu, o gehiagi ikutzei, eta orduan, bakoitzak behar dunan arabera, erabiliaz alizateko materiala. Eta hoxe, espero deu gustoko izatea, eta hemen daude baita ere publikoan ez diala egoko zelotxe mateke, baina parte hartu duten 2 inorritxo, eta 3 inorritxo, barkatu, beste batek ezin izan du etorri, hasi que txalo bero babeita.